Nire ustez, tazi metodologia erabiliz, bai barneratzezu ikasitako hobeto, ze lehen ikastezen nuen azterketa bat gainditzeko eta oin proiektu bat aurrera emateko ikastezu orduan, hobeto barneratzezu ikasitakoe. Nik uste, guain lehen aldian nimentzat guztu guten ez eskola. Azkenean, klasiak ez dira lehen bezala irakasle bat txapa soltatzen hasi eta gu gaitu bakarrik egiten duen. Azkenean dinamiko dira asko ze eta nik uste enpresan errealitatea gehiago lotuta daudela klasiak, da ez oso teorikoak orduan. Nik behintzat egunero oso ikaste eta ni oso guztu guten ez eskola. Gure kasuen etasi sistemakin ikasegun ikasliek ikusegu argi enpresan eskatzen da biziena, ez dela bakarrik kompetentzia tekniko batzuk eukitie, eurek topetan dabiz langileek, beste zer dekiena, ero konparetan dabiz, eta kompetentzia transversal gehien dekienak, horrek izango die aukeratuek eta demostrago aldabienak zer diferenti dekiela. Para mí el trabajo en equipo es muy importante. Al fin y al cabo, en el día a día, en el trabajo, trabajas con más gente, te tienes que relacionar con distintas personas. Entonces, empezar un poco desde el principio, tener claro de que el trabajo en equipo es importante para poder sacar el trabajo adelante. Eta ziren feedbacka edo tutoritzari buruz nire ustez oso garrantzitsua da, batez ere momentuan jasotako informazio hori. Zergatik, zuk ikasten ari zara proiektu bat eta iristen zara puntu batera non hortik ezin duzu aurrera joan eta momentuan jasotako azalpen horiek batez ere hori irakasletik datozenak oso ondo daude eta oso ondo dago eta beharrezkoak dira. Guk eskolan eta sisteman gaitasun asko landu dugu, adibidez planifikazio landu dugu, importantzia handia eman die irakasleek eta guk azkenen importantzia handia eman dugu. Ze proiektu batian o lan batian zaudenian, planifikazio txarra ematea lemazu, lan egiteko deun asko kostatzea. Ode bai, autonomia edo talde lanare bai, importantzia handia eman dugu, talde lanian azkenean enpresa batea jutzenean beste pertsonak egitezu lana eta ohitzeko pixkat. Eta zaila bai komunikazioa ere bai importantzia handia eman zaio eta hortako lanak eta egite presentazioetan daola jendia eta kanpotik ekartzezan ohitzeko jendiekin hitz egiten da bidana. Da bai, nik uste gaitasuna ondo eta importante dira. Lana irakaslena oraingo metodologia honekin nik uste errezagoa dela, zergatik beti zure ondon dau eta duda baten aurren bere launtza ondo etortzea, ez da? Garai batekoekin alderatuta ikaslea juten zan bere gana duda baten aurren eta oraingo honekin, metodologia honekin irakaslea beti egoten da ikasleekin eta edozein dudan aurren beti galdetzeko ondo etortzen da bere launtza. Metodologia honei esker, lehen ikasten zen azterketa baterako eta maila hortara heltzen zitzen, baina honei esker maila zu jartzen duzu, limitia zu gainditu zeike. Daukotzu minimo bat, baina gero minimo horri gainditzia gure bauzu, aukera hori dago, eta horrei esker nire asetze maila oso altua da. Ni gomendatuko nean metodologia honekin ikastia, ze metodologia honekin lehen beste metodologian hainbeste importantzia ematen jaun beste aspektu batzuk neurtzen ditugu hemen. Lehen esan den moduan taldeko lan autonomia eta honek, eta taldeko lan honek oso importantzia asko dauka geroko lanerako. Eta nire ustetan oso gomendagarria da metodologia honekin jarraitzea.